Imanol Raio 25 urteko nafarra, lehen film luzea, Bia nahi. Bernardo Atxagaren liburua moldatu eta zinera salto egitea erabaki zuen Imanolek duela 3 urte. Atxagaren munduak erakarri izan du, baina kasu honetan tematika bereganatu nahi izan du. Liburu baino gehiago gaia da. Eta Bernardoren mundua eta zen finean hemengo mundua da. Eta Obabaren mundua eta ikuspegia liburu honekin berarekin sortu zen lehen aldiz. Liburu bezala Obaba sortu zen, sortu duen hemen, liburu honetan. Eta mundu imaginario honi Imanolek helduko dionarren, tratamendua zehatzagoa izango da. planteatzen du beti ikuspuntu ia dokumental batetik bezala. Begiradaren ikuspuntutik. Gai popular bat, era ez popular batean ikusteko intentzioa edo. Nik uste diat ez dela izango pelikula arrunta alde horretatik. Ze berak oso ideologia berezia zeukak. Nola esateko ideologia zinematografiko poetikoa da, poesiakin da lotutakoa. Artikutzako parajetik Lesaka, Zubieta eta Iturenera joango dira. Grabazioa uztailean bukatuko dute. Eta Orio produkzioak ekoiztuta, EITB-ren laguntzarekin batera, datorren urtean estreinatuko dute Euskara hutsean filmatutako pelikula.